bizia gara. 26 Moskun pasatzea espero dugu. Ekipajea, 2 txamarra potolo, 4 kamiseta, 3 bota, 5 txamarra, 3 txaketa, zapatilla bat, 10 barruko arropa, 10 kaltzetin, pasaportea, eta gana. Lehenengo eguna. Moskuren Historiaren Museo Nazionala ikusiko dugu, eta geroago Moskuren jauregia importanteenetarikoa ere bai. Bigarren eguna. Moskutik shopping egitera joango gara eta 2000 euro gastatuko ditugu. Hirugarren eguna. Moskuko estatuak ikusten egongo gara. Laugarren eguna. Femeren jatetzera joango gara. Bosgarren eguna. Parke Nazionalera joango gara. Moskutik Gasteizera bueltatuko gara. Oso ondo pasatu dugu eta zuei gustatzea espero dugu.